Amarrekoak, txaka. Arratxaldeon, kaixo. Arratxaldeon. Ongi etorri, irukote. Bueno, egia gordinetik. Lehen, Iñakik esan du, gezurren bat ere behar bada joan daitekela. Bere eskutziko dugu, bai. Mikele kristona botatzen. Bai, kriston gezurren botatzen. Noski, aktore ona, ez da? Bai. Egia bezala xe, ez da? Oso preskoa eta oso txintxoa. Eta Joseba dago bazterretik begira horrela. Gezurrik esaten. Saiatuko naiz ez. Oso ongi. Has gaitezen egia gordinetik deskubritzen. Pixka bat, Iñaki, zuzendari da gidoilari izan zara proiektu honetan, ze kontatu nahi izan duzu? Bueno, egia esatean abezu, idea bat etorri zitzaidan burura, eta hori lantzen hasi nintzen nolabait, eta etorri izan badana, pixka bat, bata bestearen atzetik, hor sortu zen. Neska baten historia kontatu nahi nuen, neska Mikelek egiten duen papera da, personaia da, eta, bere bidaia iniziatikoa edo esango genuke ez, bere gurasoekin bizi da, baditu hainbat gora bera, baserri batean bizi da, ez da oso gustora bizi, Donostian ikasten du, eta antzerki tailerrean ari da, eta beak aktoresa izan nahi du, hori da bere helburua, eta, orduan, azkenean, lortzen du... Ez kontatu dena, hori da. Zu moztu nahi dezun guztia, Bestela? Egia esan, oso historia kapitulo motxetan antolatuta dagoen historia da, eta oso erraz entzuten eta jarraitzen dena da. Ipatu duzu protagonista, Mari, dauka izena protagonistak, zuk Mikel zu jartzen diozu. Agotxa, Mari Sagarzazu, hori da. Bakigu aita eoskor xamarra baukazula, nolakoa da Mari Sagarzazu? Mari esango nuke oso neska humila dela, oso inozentzia puntu batekin, zuk esango jazu, zuk zuzenduko jazu. Eta ia da bere ametsa bete nahi dula, berak aktore izan nahi du, behintzat saiatu nahi du, eta oztopo handi bat izango da bere etxeko erabakia edo beraien iritzia zentzu baten. Aitarena batez ere. Aitarena batez ere. Eta Joseba, zuk musika jarri diozu. Hori da. Ezta? Nolako musika du egia gordinetik podcastak? Historiak berak dauzkan bezala, momentu ezberdin daude, batzuk optimistagoak, bestea tristeagoak, badago alako beldurrezko elemento bat edo beste, eta, azkenean historia laguntzeko musika. Eta musika jartzerakoan, Iñaki, zuzendaritzak zenbateraino irekitzen edo istutzen dizkio ateak sortzaileari? Nik Joseba lehendik ezagutzen nun, eta beti iruditu zait beak daukan, sensibilidad hori asko gustatzen zait. Eta, esango nik behakin honi buruz itzein izan diat, zenbateraino eskadi ezaiokean, zea batek, zuzendari batek, ez hola ez, eta ni edo zer onartzeko prest nion. Edo zer onartzeko prest. Bai, egiten. Hombre, edo zer ez, fundamentuzko musika. Edo zer, porque ni banekin behak ulertuko zula, zein behartzun, eta banekin asmatuko zula. Baina egia esatean abezu, lehenengo gauzaiak utziziana ondo zeon, baina etzan nik nahi nun estiloa. Eta orduan, zea bat, eta tita, gaina azkarra da, ziren. Beste, buelta bat eman da, jazta. Tita, hoi da. Askotan pasatzen dena da, zuzendaria dauke idea, azkenengo urtetan buelta ematen. Musikaria etortzako kolpetik horrela. Eta, klaro, azkenengo hitza zuzendariana da, historia berea da, hobeto ulertzen du, eta orduan nik guztiz errespetu, Iñaki izan dago aldaketak egin, eta fundamentuz gutxi, urrengo bueltakoia ondo zan. Hori importantea da elkar ondo ulertzea. Batek esan nahi duena besteak ondo ulertzea eta alderantziz ere. Eta lasai izatea, eta ez da erreza elkar ulertzea. Ematen duen aino zailagoa da, baina ondo konpondu ginen eta... Mikele, eta aktoreari asko eskatzen dio zuzendariak? Ni hasiera baten, nik lehengo aldia zan hau iten nula, soinu fikzio bat iten nula, eta kriston beldurrakin, nigo batzen naiz beldurra handiakin jo nintzela, baina Iñaki izaten zian, zuk hartu eta sagi, eta ondo aizea beraz, zuk bota, eman aldezuna, eta venga. Gero egia batzutan bai zuzentezian, baina bai izan da oso zuzendari hona. Nik enun beha ezagutzen, baina
casting bat egiteko zeakin gehatu ginean, casting egin nion ez autu nunean, porque ja euskeraz hasi ginean, eta euskeraz nola hitz egitezun ikusita, nekin beha zala, eta esan, bueno, listo. Eta gero, bueno, Ze casting egin zen. Aktore sabezela nik zautzen nun Ainhoa Yerberen bidez, beak esan zian, zea da, oso, eta, bueno, gero eske erraza. Eta da, justo baserria zumarra dagoela kokatuta, eta nahi nahi zenun euskalki pixka baita... Baina, bueno, hoi aitzakitak. Baita. Beraz edo zer eskatzeko. Nik esan barra duket, gidoi aletu nuen, pixka kostatzen zen imaginatzea ez nola izango zen. Gero entzun nuen esan, hauxe da, oso ondo, perfecto. Horartu zen tankera, ez da? Zalantzik ez dago. Gero ondo ontzan, aztu baino lehen, Ainhoa Artetxerekin batera egin zuen, eta biak oso ondo pastatu zuten, oso diferenteak dira, bat gainera bizkaieraz eta bera gipuzkeraz, eta baina, bueno, gustora ditu zian. Hasi daten zu zaude mikro aurrean, zu bakarrik, eta imaginatu behar dezu imaginazioa topera. Eta egia da, Ainhoa Artetxerekin grabatu nula bi aldiz, bi egunetan, eta oso ondo askoz erresagoa da, eta interpretatzeko ere askoz erosoa da. Bai, oso ondo. Testu ingurua hor importanta izaten da bat, pelikulan bertan sartzea. Aizue, entzun egingo dugu pixka bat, entzun eta ikusi ere, bai. Badakizue, telebistan gaude eta egia gordinetik. Paineluak. Egia gordinetik. Marik bere baserri munduko mugak zabaltzeko beharra sentitzen du. Eta aktoresa izatea du amets. Helburu hori lortzeko asmoz eraikitako bidean, oztopo eta amildegi latzak bizi beharko ditu. Baita unez zirraragarri eta gozo askoak ere. Ikasketak, lana, inbidiak, estutasunak, laguntasuna. Egia gordinetik. Iñaki, ze gertatzen zaizu? Ez, pentsatzen nuen jarriko zenula fikzioaren zati bat. Ja. Promoa, oso promo. Oso promo ari gara egiten, oso promo. Bai, bueno, martxoaren 27an, estreinatuta, ez da hortxe dago, zuen historia ikusteko, Guau plataforman ikusteko eta entzuteko moduan. Ze harrera jaso duzue, Mikele, zuri jendeak ze esan dizu, edo bakarren bat ekstra bat esan dizu, edo... Nei egia da, printzipioz nire aldetikan oso arrotza egin zaiten zutea, ze inoizen ukalako zerbait egin da, bai, oso sentitzen den eraotxa oso biluzik zentzu baten, ze karo ez dezu zer ikusten da dana entzunez, orduan oso ohitu hartzea zure ahotsa bakarrik entzutera interpretatzen. Baina, bueno, jendeak esan dit oso ondo, ni konfiantza daukat nire inguruko jendearen gana, así que alderretatik pozik, bai, jendeari gustatu zaio. Eta grabatzeko orduan errezagoa da edo zailagoa da irudia ez grabatzea? Ba, esango nuke, zailtasun pixka bat gehiago badaukala. Ze, klaro, jarri behar dezu imaginazioa, klaro, zu zaudenean ikusentzunezkoa grabatzen fikzio bat, dana daukazu, dekorazioa, tretzoa, dana ikusten dezu, beste aktorearen replika daukazu, eta kasu honetan, nik grabatu nunean, inorrek ez zaukan ezer grabatuta, ni nintzen lehengoa grabatzen, ni eta Ainhoa, ezta? Prestanago, Iñaki, bai. Orduan, beste aktorearen... Hori da, eta beste aktoreak esaten duena imaginatu behar dezu. Eta gero zuk erantzun behar diozu tonu berean, eta dana gero geratu behar da, gero lan bikaina egiten du Iñaki. Hor sartzen da Iñaki, eta Iñakik esango dizu. Ez, zuk imaginatu behar duzu, besteak esango dizu lau, eta zuk horrela esan behar hori duzu, da, proiektatu gehiago, ez que guaina ura urrun dago, orduan oiukatu behar dezu pixka gehiago. Ez da zer entzematen, zuk entzuten dezunean badirudi danak bertan daudela. Hortan ere lana... Baina hauek galdez kalperrik egia, porque zuek hauek pasata daude, hauek amargarrena, fikzioan, sekulako lana indako... Sekulako esperientzia, sekulako... Alaek, ez que gaine alaek. Oso ondo ebili Ondo pasaren nuen, Oso... Eta primeran, egia zan moldatu zineten oso ondo. Egia. Eta izena, nundi dator, egia gordinetik, egiak benetako abaldimada gordina izan behar du Iñaki? Bakizu hori igual agian erderak adaen izuk esango, baina erderaz oso espresio desde el dolor, eta hori oso zeak dira, asko erabiltzen dira zeak, eta egia gordinetik, egia gordina behar du izan. Bestela, egia zuk aldatzen haste balin bazea, egiatik galtzen du bere... Galtzen du bere indarra, ez da? Bai, ja gezurra enizuk esango, baina ja egiak gordina behar du. 12 ataldira,
Joseba, motzak direla esango dugu, ez da, 8 bat, 10 bat minutu buelta hortan biliko dira, ez da? Zer da, non proposatuko zenuke, non entzutuko aproposa dela esango zenuke adibidez egia gordinetik, edo zer egiten ari zaren bitartean, edo... Hau bakoitzan ohituran arabera, nik adibidez podcastak eta entzuten ditut gozaltzekoan. Eta aurikular honak baduzketzu, zarata kanzelatzen duten hauetakoak autobusan ere bai. Adibidez, ze detaile pile badago, ze ez da ahotsa eta musika bakarrik, soinu ere badago, dan Iñaki jarritakoa, eta irudian faltan, soinuak asko laguntzen du kontekstua ulertzen. Orduan nik bai proposatuko nioela jendeari ondo entzuteko toki batean entzutea. Adibidez, kalean juegan ez da tokia. Atzo Bilbon etzen egokia. Atzo, adibidez, etzan. Gaur igual, bai. Gaur agian bai. Baina, iruditzen zait, merezi dula fundamentu zentzutea, ze ez da bakarrik, ez da oizko elkarrezketak edo bezikitak badago detaile sonoro pile bat. Eta nik usten dut horrek laguntzen dula historia hobeto ulertzen eta apreziatzen. Eta gainera, usted, aurrera doazen inean kapituluak zuk nobelakin da gertatzen da bezala, ez? Imaginatzen dituzu tokiak, pertsonaiak eta merezi dula fundamentu zentzutea. Iñaki, hemen hiru zaudete, baino lantalde zabala zarete, izen batzuk esango ditut, Egoitz Lasa, Ino Artetxe, Aintzane Gamiz, Marga Altolagirre, David Artetxe, Dream Team antzeko bat osatu duzu? Bueno, zu esango nizuken, niretzat Dream Team erabatekoa proiektu horretarako, osea, bai, ni inorekin ez deteuki inolako zeik, denekin gustora. Denekin gustora, eta nik uste danak asmatu dutela, beraiei eskatzen zitzaiena betetzen, orduan, Hirukote, Egia Gordinetik podcasta, zer daude, puri-purian podcastak, lan asko ari zarete egiten podcastekin, Iñaki? Bueno, lehen etze hona, guain pixkat hasi da, baina, bueno, nik uste, ez dakit, edo zen gurasok esango liukela semeari podcastetatik... Ez bizitzeko? Ez bizitzeko, hori kontuatuko litzake. Horrein zari zara, Mariren aitaren paperean sartzen. Guantxe esandek. Ez alia, batez ere aktore bezala esatezu, bueno, guain badaude, baina ala eta guztiz ere hori ez da sosa, ez da errenta. Mikele, gogoan du nik adibidez Euskal Irratian irrati novelak eta garai batean, bazirela, ez da antzoki iluna izeneko bat atorkit orain behar bada Iñaki gogoratuko da, zu noski ez, zu etzara gogoratuko. Zu nola bizi duzu podcasten loraldi hau horrela esan balima daiteke? Ia esaten dut nahiko kontsumitzen nahi naiz gaur egun, batez ere kotxean, lehenen entzatera nun, ezagite, ni kotxean lanera biden, eta ni netzako oso aberasgarria da, euskeraz podcast, hainbeste podcast eta hainbeste eduki ukitzea, ni behintzat oso gustora entzute ditut. Meneagrama, enkantea, daude pila bat oso interesgarriak diana. Alaken azkeneko hau jarri dute. Baita hori hoinek onbitu atzo, baina estrenatu da, ontxe, ez? Eta etxarrik indun lana oso politia, bueno, danak denekin dutena. Baina badago ramaniko handi bat, zabal bat, eta uste oso aberasgarria dela, gustora entzuteia. Badibidez nik, baitut, bi podcast. Esaldu. Publizitatea, Flop Kultura Euskal Herria irratean eta Albinestarazten 10 mandamentuak uluan. Baduzue kariño eskoragarri, marabila pora. Bina estarazten 10 mandamentua. Zer beldurra. Oiegonak izango dira, Zuke, Joseba, askotan hartu izan duzu parte horrelako proiektuetan, nola ikusten duzu guztia? Kasu honetan lehenengo aldia da, bai. Eta, bueno, goza interesgarriak agertu zian adibidez, badago momentu batean podcastean badoela bildur antzeko egoera batzuk. Pelikuletan antzematen da, irudiakin bakarrik. Hemen ez. Hemen musika jartzea beharrezkoa zen, jendeak ulertzarazteko arriskuko egoera bazela, adibidez. Eta, bueno, kurioso egin zitzaidan zein beti irudiekin egiten dela eta pixkat gertatu zait, zuk esan dezuna, ez? Ez dago irudirik, tekstua bakarri, orduan imaginatu horrezu, logela, ze argiztapen izango lukeen, irudia izenezkeo, nik irudia behar izaten dut, orduan kasontan, bueno, zentzurden pixka gehiago kostatu zei, baina gero ja erritmo hartu eta aurrera. Beste esperientzia bat, mochilarako. Oso jaiua da, Joseba. Oso jaiua. Zaiatzen naiz. Egitan, ez da, bai. Eta Albina ere, bai, ez da, Albina zure jaioa zara.